Amaia Moliz, zongi etorri, Eskerrik asko. Eskerrik asko Nor zuei. zara zu, Amaia? Ni naiz 42 Urduliz Bizkaia programazio kampuseko komunikazio arduraduna. Bueno, ointxe 4 urtez ja daramazue hortze bertan. 5 bete berri ditugu apirilean, bai. Eta innovazioa hor dago, a tope, eh? Bai, gure metodologia nahiko berezia da, zen ez dauzkagu ez irakaslerik, ez klaserik, ez ordutegirik. Kampusa irekita dago egunero 24 orduz. Hemen jartzen du munduko programazio kampusik berritzaileena. Bai, Amaia? bai. Bueno, zer da? 42 Urduliz Bizkaia Fundación Telefónica, zer da? Ba, hori, gara programazio kampus bat, metodologia oso berritzaile batekin, ideia da ikasleak ikasten dutela haien artean lan eginda, kolaboratzen, eta ez dute zertan eduki behar aurretiko ezagutzarik. Ideia da, lankidetzan aritzea, lan postu batean lan egingo bazenu bezala. Osea, zueltzen zara lan postura, ematen dizute ordenagailua, ongi etorri, hau egin behar duzu. Eta nola egingo dut, zu jakingo duzu. Eta zer egiten dugu, lankideekin hitz egin, edo Googleen bilatu. Hau gauza bera da, proiektuak aurkezten zaizkie, proiektu horiek ez zaila izaten nola egin behar duten, bakarrik gauza batzu, hau egin dezakezu, hau ez, baina ez dizute nola egin azaltzen. Eta zuk, ikaskideekin, Eta ondo ateratzen da hori? Bai. Karo, ez dituzu baseak, ez dituzu oinarriak, eta proiektu bat atera behar da hortik, hori da, azkenean zuk bilatzen duzu informazioa, zure kabuza egiten duzu, eta aurkeztu behar diozu lankide bati, ikaskide bati. Eta berak zuzenduko du, nola, zerrenda bat dago, zuzenketa zerrenda bat, zeinean esango dizun, hau betetzen du, hau ez du betetzen. Eta holan, ematen da ikasketa. Holan ikasten dute. Bai, autonomia. Hori da. Zu bakarrik egin eta ea nola egiten duzun Hori ikusiko da. dugu. Azkenean ez da programazio, ez da bakarrik gaitasun teknikoak eskuratzeko baizik eta zeharkako gaitasunak hori komunikatzen jakitea lankidetzan aritzea. Frustrazioaren kudeak eta hori. Baita garrantzitsua, frustrazioa nola eraman jakitea. Bueno, baina nik joaten naz, non zaudete lehenik eta bain? Urdulizen gaude, bai. Non, ospital alboan edo? Ospitaletik hurbil, metrotik 5 minutetara, Urduliz dorrean. Vale, joaten naiz ta, zer egin dezaket? Ideia da, lehenik eta behin, bi baldintza daude bakarrik. Bi baldintza daude, sartu ahal izateko. Bata da, 18 urte edo gehiago edukitzea, eta bestea, gure hautaketa prozesua gainditzea. Piztin deitzen diogu. Piztin, bai, emendekot, bai. Igerileku bezala. Zer da, piztin? Bada, 26 eguneko hautaketa prozesu presentziala. Orduan, 26 egun horietan zehar, parte hartzaileek murgiltzen dira bete-betean gure metodologia berezi honetan. Vale. Irakurtzen hau gutun bezala, bai, esaten du hemen, azer izkanbi, hau da liada, no? Zure seme-alaba prestakuntza aukeratzen, eta badirudi, atxo hasi zinela pisoialak painalak aldatzen. Eta orain zerbide hartu erabakitzeko uneari egin beharko digu aurre. Polita, dozu aurkezpen polita. Bai, azkenean da gurasoentzat zeren, osea, ez da bakarrik gazteentzako momentu garrantzitsua, baizik eta gurasoentzat ere. Zer egin behar duzu, zer? Hori da. Eta hemen badaude pilo bat guraso eta seme alabak bizitatzen, ez da? Orduan, egin nahi izan dugu biontzat, osea, ikasle izan daiteken pertsonarentzat, baina baita gurasoentzat. 24 ordu zabalik, irakurtzen dut, asteko 7 egunetan. Hori da. Urte osoan zehar. Eta zure ritmoan ikasteko. Hori da. Egia da, ikasle bihurtzen zarenean. Ez duzu denborarik, edo ez dago denborarik bat? Bai, badago. Osea, ikasle bihurtzen zarenean, gehienez 2 urte pasa daitezke, programa hori betetzeko, orduan, sartzen edo burutzen duzun denboraren arabera, lehenago edo beranduago bukatuko duzu. Baina ideia da, 2 urte horietan zuk kudeatzen duzula zeure denbora. Eta adibidez, Amaia, programa bat, adibide bat jarri, ez dakite, programa bati buruz hitz egin. Edo proiektu bati buruz hitz egin, edo ez dakite. Adibidez, lehenengo proiektua da funtzio liburutegi bat sortzea.
funtzio liburutegi bat sortzea. Ea nola sortu liburutegi bat. Funtzioz betetako liburutegi bat. liburutegi bat. Claro, heltzen zara eta Vale. dioz, esaten duzu, ez dakit zer den Vale. funtzio bat, ez dakit Claro. nola egin funtzio bat, eta ez Claro. dakit nola sortu liburutegi bat. Ideiari pez. Ba, horrela, ja, Googleen ikaskideekin eta, Vale. hor, eta azkenengo proiektua dela gogorrena eta zailena eta handiena, da hilabete askotako proiektua, lankidetzan, osea, taldean egiten dena, da aplikazio oso bat sortzea. Badaude ikasle batzuk egiten dutela bideojoko bat, baina egin behar dute saio hasierako pantalla, loginak eta pasaitzak gordetzen duen datu basea, serbidorea, jokoa bera. Eta eramaten dute realitatera, oda? Bai. Jartzen Play Storeen aplikazioa. Nahi badute, bai, osea, kodea eurena da. Bai. Osea, gure kampusean sortzen duten guztia eurena da. Orduan, hori, ikusten duzu, hasiera eta amaiera. Ia asko erabiltzen dozu edo ez? Ezin dute erabili, zeren ideia da ikas dezatela. Erabili dezakete erreminta bezala, baina laguntzeko, ez arazoa konpontzeko. Eta erakustea ean nola erabiltzen denia garrantzitsua. Bai, orduan hori, hautaketa prozesuan adibidez, ez diegu usten erabiltzen, zeren hor nabaritzen da asko, eta gero programan zehar be, ikasten dut, osea, ja sartu dugu adimen artifiziala, Python, osea, ja sartu dira gauzak. Interesgarria, 42 Urduliz Bizkaia Fundación Telefonika, zenbat zaretez, zenbat zarie taldean? Taldean 6 pertsona gara, Bueno. baina momentu honetan badauzkagu 250 ikasle aktibo. Egia da, kampusa egunero, Handia da, eske da. Bai. Eta egunero irekita dagoen ez 24 orduz ez daude guztiak hor. Eske 24 ordu kontuz, 24 ordu, eta gauez egiten duzu bertze. Guk ez gaude, taldea ez dago, baina badago segurtasun taldea, osea, segurtasuna badago, zen nahi dugu bermatu espazio seguru bat. Baina badago jendea be. Ahoeak dauzkagu, dutxak dauzkagu, bai. Ahoeak dituzu be. Bai, osea, bizitatu behar dut nik, nahi duzunean, ate irekiak dauzkagu astero. Polita. Bueno, informazio gehiago, non lor dezakegu? Etorri aldira hemen daukagun estanera, edo gure ate irekien jardunaldi batea, gure webgunean, urrengo aste artean, apirilaren 21 arratsaldeko 4etan. Eta bestela gure webgunean, www.berrogeteabiurduliz.com. Ahí está, zer gehiago, esateko? Eskerrik asko gu jasotzagatik, eta elkar ikustea. Amaia Moliz, mi esker. Zuei. Eskerrik asko. Agur.